epa arena momentu honetan gitzienezkoa gitzienezkoa dala. E, inork ez daki hemendik eta sei hilabetera zein izango dan egoera, ezta? Gustatuko litzai guk, eh. Hemendik eta eta bi hilabetera, ba egoera asko ere hobea, bueno, guri eta gizarte osoari nik uste dut, ezta? Egoera egoera batean egotea hemendik eta bi hilabetera eta eskatutea Madrilen barriro, ba hori alarma egoera bertan bera iztea, ezta? Hori egokiena izango litzateke. Eh? Baina hemen egin behar duguna da, bueno, ba, luzioa egunero egunero jarraitu eta azkenean e, alarme egoera hau da tresna bat edo mekanismo bat neurriak hartu ahal izateko. Ikusi izan dugu, bueno, ba, neurri batzuk hartu nahi izan direla hemen ere eta auzitegiak horri ba, bueno, atzera edo bueno, eta ikusi dugu auzitegiek ere segun eta zein lekutan eta autonomia desberdinetan erabaki desberdinak izan dituztela, ezta? Orduan, alarma egoerak bermatzen duena da, ba, neurriak hartu ahal izatea segun eta egoera zeindan momentu horretan.